momentutik kanposantura momentura. Baina hasi ez, momentu batean ja ez zara gehiago hasi. Are gehiago. Igual makurtzen dira. Horrek, gaur eguneko prentsa hartzen baduzu eta bestia legebiltzarrean eta zure esan duzun bezala. Crecimiento sostenible, desarrollo sostenible, dara pakete berea. Incluso desarrollo, crecimiento sostenible y sostenible. Basta. Orduan, hasi, begiratzen baduzu ere, baina ez esan, hasi, crecer eta banoa erderazko iztegin aber kratezak ez. Begiratu, Euskal izteginetan hasi zer da, hasi da, ez garatu, da, onditu, da, kuantitatiboa da hasi. Eta hori garbi dago gaur egun daukagu. Eredu sozioekonomiko hori aldatzen joateko daukagu aregioa, hain zuzen ere da, hazkundearen aldeko zerbait. Daukagula sartuta, ez guk, orokorrean, crecimiento hitza askoz ere toxikoagoa da Espainiako konstituzio hitza. Toxikoagoa da, baina ez garapena berez. Garatu da, kualitatiboa da edo eta gauzak hobetuekin, odeak esan, zabalagoa, libreagoa. Eta horrela, bitu, ni ez bada diratik itzein garren, baina oso bi tokatzen, edo bizitza tokatu zitzen gozan. Ni investidura saioan, Mariano horrekin, berak esan zidela, es un radical. Eta ni imaginatzen nuen ez hori, manekoan fotokopiatuta Real Academia de la Lengua Española, berak. Begiratzen baduzu Real Academia de la Lengua, aldatu duten, xaperoen dela gutxi, hitz berriak eta sartu dituzte, eta sartu dute zulo, bere garaia getarra, eta horiek eta zango lagundu egiten dugula ere, Espainiako hizkuntza aberatza bizar. Bueno, ni, eta horrein egiten dituzu karpetan daukara, horri bat. Baina begiratu radikal. Espainiako Real Academia de la Lengua, horta. Eta agertzen dira, sei osazpi azepzio edo adier diferentia. Baina lehenengoetariko bat da, geure eskua zuen zura jartzen dut, eskura bat, ez da koma bat ere, kentzen edo ipintzen. Radical, bitu. Partidario de transformaciones extremas, coma, especialmente en sentido democrático. Punto. Zindaren. Han ziren nuen, arameo zande batetik eta bestetik legeak eragituz. Baina zindari holan agertzen dela. Eta ni bigarrean zerean bueltan erakutzen nion. Hoitu gaur, egun hauetan, tamun bat gaur. Radical. Real Academia, suena. Radical. Partidario de transformaciones extremas, cómodo, especialmente en sentido democrático. Radical.